Kaixo, eguerdion, Txorin eta Rock martitzena heldu da, Zigor. Aste arte hemen dugu gurekin. Bai, eta horrekin egun berezi bat gaurkoa. Zeba? Mas pasak erabiliko ditut gaurko errezetan. Nere beldurrak... Baina oin hori konpontu induzu, berez errezetan jartzen zuen. Bi mahas pasa. Eta gaina bera bakiatzen zen, da Zigor jarriko dizkiazu zaie. Eta nikan bat eta bi jarri izki. Akatsa san. Berez, bi koiarakadatxo, mahas pasanak, bakitzun nire beldurrak gainditzen. Oso ondo biteli. Eta, odoloste kisa egin bioten ontan, apurtxo bat ikutu gozoa, ez? Bakitzu odolostia beti ondo joaten dela, sagarrakin edo makatzakin. Eta, goxo puntu bat jarteko, nik mahas pasa jarriko. Oso ondo. Beraz, nik kisa, da zuk sekarriko zu. Ni itxaso aldera jongo naiz, da bertatik sardinak prestatuko izkizut bi eratara. Horre, arrotzatik pasauta eta irinetik. Txingarretan gustora jango nitu, baina hemen txingarrik ezin duen ezein, sartaian ere ondo prestatzen dira eta horrela. Oso ondo, goxo, tradizional, nik kis batekin hasiko naz, Zigor sardinekin jarraituko dau, eta lehengo errezeta holaxe joango dau. Ore euskorra ingo, irina, gurina, ura eta gatza nahaziz. Hori alandu, bola bat egin eta euskailuan utziko gorputza ardezan, gero arrabolakin zabaldu, molde baten jarriko eta 10 minutuzko sinauko 180 gradutara. Bitxartian betegarria egingo, odolostia jazalak endu, zu motelian aragia kosinatu, gero madarixa laukitxotan satitxuta gehitxu eta dana ondo kosinauta dauenean gorde. Porruak bebai erregoziko ditxutu eta biguntzen dienean mahaspasak eta pinasiak gehitxu. Gopor baten arrautzak esnegaina odolostia eta porruak nahasi, gazta bebai bertan birrindu nahasi berriz, eta ore euskorran moldian nahasketa bota da 180 gradutan erreko 30 minutuz. Eta esaten dena, zerbitzatu eta jan. Bai. Eta, hortik zabizen ez taldelania, baina zera kix, edo kitxea, edo kixea, edo zela esaten dan. Niri, egia da, Frantzian ero egon izenien, eskatu izan dut beti, eta oso ondo ulertzen diate. Ang. Hola, ua. Ez, ua da beste oza. Eta, han gixon lorrain, Ui. Eta, jazta. Hola, esan da, normalean... Baina bestela zuek irakurtzen bozue, zelako garrantzitsua dan hizkuntza jakitea, kitxe irakurtzen da, baina eurak kix esaten dago orduan euskeraz, nahi duzuen kixea, kixa, edo ua. Nire alaba araitz da, baina erdaldunak etortzen dien araiz deitzen diote. Orduan, badakizu, bakoitzak, eta niri Zigor deitzen daute. Ninaz, Zigor, el Zigor. Zelan dago el Zigor. Esaten dien, nik hortik kanpora juten itzenean, da, nombre y apellidos, da, Zigor Iturrieta Ruiz, da, eta esekin aztenean, no, con Z, Zigor? Sí, Zigor. Berdina, eta hizkuntzaki, inglesa egu goztiko pila bat ematen izkio. Eta baitu, izenekin ta, zelako erraixa dan Andoni, izena? Eta nera nahi haibe, Antoni, erraixa data. Bai. Osea, ez da golan komplikaziorik. Eta zer esadan wifi esatea, eta mundu guztia juteza hortik, eta ez dizute ulertzen wifi? Wi-Fi? Wi-Fi? Osea, jun jatetxeai, sorry my friend, wifi? The wifi? Wifi kode? What? Wifi kode? Eta mobilera guztia ez da? Wi-Fi! Yeah! Wi-Fi! Eta erazten da, zenbaki esaten, 7, 8, 2, 3, 1, 1 minute, please. Alatabe, beitu, hori lehenengo kontakotzut. Irina, gurina, ura eta gatza. Nahazten goiaz. Alatabe, nik lehengunean entzunotzan bati teoria bat, da pila guztau jaten, eta da, euskaldunok, zenbat eskertzen dugun gure hizkuntza jakitzia, zebeitu. Zuzuiaz, erresuma batura. Da, esaten duzu, hello, how are you? Jendeak behituko zutu, ez da holan esaten. Esaten da, how are you? Edo, ez da water esaten, water, eta ez dutzu dula ulertzen. Hemen txe, eta kanpotar bat. Eta esaten duzu, kaixo, zer mus? Eta esaten duzu, ondo, oso ondo. Da, ospatzen duzu. Eta orduan, hori, holan izan bidala, ez dakit hizkuntza bat ikasterakoan, ez? Jendea animatzera. Nik atzeukin nuen, deitu ziaten, ez da zenbat telefono deia ertzen dituen eskaintza berezik, da, deitu zian, nolako telefono kompainia, euskal telefono kompainia bateko langile batek, eta eskaintzen, ze kompainiak kasu hobetzen dizut, erderaz. Ez haiti interesten, ez benetan ez da idala eskatzen, baina ez dakizu eskaintza da.
Bueno, lehenko eta baina ez zait ondo iruditzen euskeraz ez eskatzea zu. Ta nolatan ez ez? Zeba? Bueno, berez, gutxienez hor informazio atalean dagoen jendea, ze gutxiago, ze agian deituko diozuen norbaiti eta erdera ez du ondo menperatzen, orduan, telefono gutxi salduko dituzu horrela, ez? Eta ze gutxiago, baina nik, behintzat esan, kaixo egunon. Bai. Eta gero, ni hasiko nahi, zer behar duzu, eta gero ez dakit, saiatu gutxienez. Azarrotu nintzen erekin, da nizan, sentitzen dut. Osa, lehenko aldiz, berak kolgauzatzen zuri, baina, esan hori, esan dakoa, eta ez interesatzen. Bale, agur, plomp. Eta ez dakit, olako gauza batzuetan, bezeroaren aurrean itzein berdanen, olakoetan ze gutxiago euskera jakitea baino, ez? Bueno, eta hori, esan da, Kitsch Lorraine. Hori da, ezagunena, Kitsch Lorraine dela, azkenean, Frantziako Lorraine eskualdekoa, hor Alemanian horre itzatzita, eta berez, izen Alemaniarra da Lorraine. Lorena izango zana. Kitsch, aparkatu, Lorraine da eskualdea, Kitsch nahi du esan pastela. Han inguru hortan. Eta, esan dakoa, klasikoena da, esne gaina, gazta eta arrautzak. Noski, arrautza berditxula. Ezer gehiago ez dauka. Gero, betikoa, nola, famatua oso famatua da, hau eramaten duena, irugiarra eta porrua, hori oso famatua baita ere. Baina gero, zenbat kitsch ezberdin daude, barazkiak nahi dituzuna aragia, oi asko botal diozue, barazki jalenen dako egin da, buena. Gazta batekin, gazta ondu batekin niri, hauntz gazta batekin, edo rokefor gaztakin. Rokeforrakin, oso pila gustatzen gatzen. Azkenean, sukaldaritza hori da, sukaldaritza zerbait bizia da, orduan, eskualdearen arabera, gustuen arabera, argi dago. Hore euskorraren oinarri bat izan behar dela teorian, baina nik ikusi izan ditut ostorearekin indakoak. Eta gero ere, bai eramaten duela, bai hori biltzeko esneki bat, normalen esne gaina izaten dela, eta arrautzak. Gero horri botatzen diozun guztia, libre, zuen guztuen arabera, eta labean hori bilduta jungo dela. Eta baita kitsch bat, normalean beti gazia izan behar den zerbait dela. Ez da gozoa. Egongo dia, errezeta bat ikusten du, kitsch gozoa, ez da izan. Hori ez da gozoa, hori deitu jozue pastela, ero beste zerbait, baina kitsch, ziozu, deitu, kitsch bat zerbait gazia dalako. Bai, normalean izaten da gazixa, ez? Eta txorienekua, tradizionala, odolosteakin. Odolostea bada oso guria, ez? Porruak bai badie, madarixak eta hemen talgazta igual ez, baina hemen de aldugu euskaldun du, hori idia zabalgazta purtxo batekin. Hemen aipatu nuen, nik eitzein nuen nola guretxean nik ezautut txarribodak iten, urte asko ezien izan, Pasa ezu zigor hor dagoen irina, katiutxo hortan, marroian, goian. Tipi, eskerrek asko. Hor, eitzein nuen nola guretxean ezagutzen nuen, txerriboda egune izaten zen, da hor artikulu bat irakurri dut, 19. mendean Bizkaian, gaina Bermeo inguruan nola egiten ziren txerriboda nola ziren, eta, han kontzatzen du, nik hemen pixkat esaten nuena, goizean goizetik, emakumeak sukaldean, porrua eta garbitzen, txikitzen, eta horrek ondo erregosten. Bitartean, gizonak eta ondo gozaldu, gero txerria heldu, hil, gero hor emakumea juten ziren, odola jasotzen zuten, eta hor norbait egon behar zen, beti emakumezkoa, normalean, odol hori mugitzen, ez gogortzeko hor egon behar zen, mugitzen denbora guztian. Behin, odola zeukatela, emakumea juten ziren, odolostea ikera, hartu, odolosteak iten ziren, eta, hor bat zeuden bebai tradizio, gero, baska jaten egiten zen, baina gero bat zeuden tradizio batzuk ere beti iten ziena, eta hori zen, partizipazioa deitzen jakon, eta partizipazioa zer zen? Txarribodan, auzolanean laguntzen egon ziren guztiei gehi, herriko pertsonai esanguratsuenei, hau da, apaizari, irakasleari, eta holan, hartu eta normalean etxeko txikiena, ero alaba politena, hori ere jartzen zuela, hartu juten ziela, eta odolki batzuk ematera, oparitzera, eta urdai pusketaen bat, eta odolkia gaina asan bilduta, asa ostuetan bilduta, eta urdai pusketa ematero, ematera, eskerrak ematen, lagundu zutelako, ez?
hor ere, ala ere, ba omen zeuden. Txoin zigor, lehen, Bai, ontxe bota. kontako ez dazu geroko anekdota, guk hau kixabe bai, odolostia norbaitxe eskertzeko ingotzau, hau, eskaiura doia, azkenean gurina badauka, berez, bidagu gorputza hartzia gure ore euskorrak, film paperian edo poltsa baten bilduta. Nik hemen baukat, etxetik ekarri gotena, Vale? Hor, eta trinkotuta, ja. hori da, hau ja, igertzen da, gogorra hau badauela. Bai. Berez, hau erabiliko, eta hemen zabalduko. Oso ondo. Labia 180 gradutara daukat, berez, hau zabaltzen dugunean, 10 minututxo joango da, bueno. Bai, eiken, ez? Hemen Orea. azkenean gordina sartuko baeno, hemen orea ireki, gero, betegarria gainean jarri eta oskaiura, labian sartu, orea egin gabe geratuko zen gordina, gaineko geruza einengo zen, eta orea gordine jango genuke. Orduan hemen, bueno, 5 minutu ero kosinatu egin behar da, Bai, ze esaten Esaten zein nahi porroana, dizena, bai. ba, zeudela familia batzuk, Bai? beraien odolosteak ez zeukaten horren besteko fama. Hau da, ez itxustela esteak ero ondo garbitzen, eta orduan zeiten zen, oparian ekarri zizkizun mutikoak ekarritza gero odolosteak, Bai? eta beti kafesne pixkate gaieta batzuekin, ero propinatxo bat ematen zitzaion, ardo pixka bat ematen zitzaion, mutikoa juten zanean etxetik, ja aldein jonin alda, hartu etxeko sudur apartak usaindu egiten zuten, eta ematen zioten, baiezkoa ero eseskoa. Eseskoa bazan, egosi egiten zan, eta katu ero txakurri ematen zitzaion. Bentan? Hola niteza, hartu eta etxeko filtroa ez bazuen pasatu, usaimenaren filtroa. Osa, etzan bere aurrian probatzen da, hola, Ez. plantakein, Hartu da, eskerrik asko, ze ondo, gaur afaltzeko badauko hemen odolosteak eta, venga, hartu propina eta, junalda, Dios, ze usaia daukan honek, hau ez dago jate. Eta ala ere, txakurrei eta nik harritu didana da, txakurrei erokatu oparitzeko, aurrena egositen zutela, segera bestela ez zuten nahi jendeak, tripetatik hori janda. Larrigura eta ukitzea. Bai, holako berantzakoakin bukatzia. Hori egiten zala, baina, orokorrean ez dut uste orokorrena izango zana, normalian, jasotzen zan, eta hori, usolanean egiten zana, eta gero, gaur, eta hor, nik uste dut txapelketa, erdi txapelketa, ze azkenean txerria ia etxe o baserri gehiene bat zeuketen. Eta gero, egingo bat tokatu zaizu, ez dakit nungo baserriko txerria hiltzera zuek laguntzera, urrengo unean beraiek etorriko dira zuei laguntzera, ez? Azkenean, auzolana, ez? Eta hor ere ongo zan, ja ezaguna, ez da nungo hankiteneko odolosteak arek ona die, baina pagostekoak, la ostra, ez dakit nola garbitzen dituzten. Nik enekiena da, hor behintzat Bermeon, artikulu honetan irakurri duanen arabera, 3 motatan odolostea zeudela. Zeudenak buskentzak, zenit denei, buskentza edo odolostia deitzen denei. Danei buskantza, ez? Odolostea edo buskentza. Edo desberdina dela mondejua da, ez? Bai, baina hemen bantza buskentza, este meharrakin egiten zala zan. Eta hori zan buskentza, eta gero estelodiakin egiten zana, hori odolostea. Eta gero omen zegoen beste bat oso berezia, eta hori deitzen zala lopie, eta egiten zen urdaiarekin da izaten zen lodiagoa, eta horri gainera kastainak eta holan sartzen zitzaizkiola baita, eta bereziagoa zen, eta hau, lopie zen, ez da, zean izango zen, oloste, busketa bat. Bai, busketa. Eta hori zen kalidadekoa. Hau kalidadekoa bai bada, guk etxian enjakoa, eta 180 gradutara 10-15 minutu sartuko, bitxartean betegarri prestatzera goiaz. Taputxoa garbitzera, horetan eta ibiltzen zaren bakoitzean, sukaldea bukatzen dau, hautzez beteta. Bai. Nik ezin dut esan nola dan, zera euskera ez dauko horretako hitzik, nik lehen... Ez esan txistia beti esaten dozuna. Baina, ze hautza daukasun esaten zidaten, ni goten zen, irinakin da, ostoreak zabaltzen da ez da izer beti, han gozotegian, eta dana amantala gaina, amantala beltza zan. Eta txuri-txuria dana, eta zerbitzariak atxean dira. Ze hautza daukasun. Itzuli da, erdera da. Ideia bat iteko. Baina, broma errez eta simple bat. Aipatu otorru mehari ematen zitzaiola propina. Da batzutan ardoa izaten dela. Bakizuk gaur egun, gure piramide nutrizionala, gazteetan erabehendako ere
pixka bat moldatu indutela. Gomendio batzuk ekarri dituzte gazte eta Ardo kontutan ez da egongo baina. Ez da ardorik kendu dute, ardo kendu dute, oingo ontan ardo kendu dute. Zin dute, pixkat betikoa da, hau da, dieta mediterraneoan oinarritua, olio, kalitatezko olioak, zerealak eta aldala integralak eta olakoak, barazki eta fruta asko, eta moldatu dutena hor pixkat dela, esnekiak eta gehiago sartu dituzte, adin horietan, azkenean, zurrak eta garatzen ari garelako eta kaltzioaren sarrera handitzeko. Eta bestela oso antzeko mantentzen dute, gomendio gutxi batzuk, baina hori, esatea, gaur egun guraso gareno gero, eta tokatzen zaigula, lehengunean ekirekin, autola hilabete ja, 10 urte bete zituela eta hori, tokatu zitzaigun, da inzioten, pixua, eta ez dakiz zer, eta eta elikadura zure etxean ondo jango da, baina badakizue, eta ondo jaten da, baina honi fruta aitari moduan derrigortu inbar zaio jatera. Ez du... Jaten du, baina ez da bere egandik ez da etorriko. Txikiak eskatuko dizu bera. Gaita mandarina bat! Besteak, jaten du, baina jan inbar dalako. Egia da, gustuak diela, eta eske ezin dozu ino bebe hartu, ez? Umiak, oraindik kasu iten didatela. Utzi oso umeari egiten nahi duena. Ez, nahi dauena ez, baina hori nik entzu ditzu bebai, olako itzaldixak eta esaten, imaginatzen dut, eskuntza beste prozesu bat izango dela, ez bihartzen, hau da, zuk, atabiotzasuna, dilistak, arroza eta madari batzuk, eta ez jakola bihartu bihar ez ebe jatera. Ze, gaur esaten dabe bai. Jango du gozea daukanean. Hori, eta esaten dabe, gozez ez da umerik hiltzen. Gaur egun Euskal Herrixan behintzat. Orduan, ez da gozez zirko, azkenian jango dau. Ez? Ez bada bazkaltzeko afaltzeko izango da. Ero ez. Hori lehen guri, nik hori zautut, nire lehen guzuari, nire izebak, hartu eta lekapatatak ogitartekoan sartu, Benetan? Hartu, ez eituen horekaga batatak, lasai. Hola, nik hasiko zauen. Eta ogitartekoan, ja kriston gozeak egun zan ogitartekora, claro. Hartu, irakitzen da ogitartekoa, platerean sobratu ziren lekapatata berdinak, ze platera hartu zuen, ogia zabaldu eta plas, ez zituen hartu ez. Haiek, eta ogia jan zuen. Eta, baina, hori esaten da, bihartzen bozu pertsona batei, zehose jatera, igual gorrotu hartze dotzala berbizten zer. Nire abiz txikitan, mas pasakartzea behartzen zuztien, eta gure gundu ezka gustaten. Ez hori esaten da, ni enazama eta ez da baina. A ber, nik horako gauzak entzu ditu. Teoria badakit, Patre, eta oso ondo, batzutan, ni hori esaten da, ni nire seme alaben laguna naiz, laguna, eta ez da izan, superrondo eurekin, baina zuzara, esan behar direla, noizean behin, ezetz, oza, laguna bai, baina lagun batek ez dira, gutxitan esango dira, ezin zara junparran da. Ez que nik uzot, konfusioa egiten dela, ondo eramatiak eta laguna izatiak, ez? Osa, ondo eraman zeike, eta ondo eraman behar da, baina hortik izatea bere kolega honena, sentitzeo bere kolega honena da inaut. Hori da. Ero da leire, arekin egiten ditu bere plana zuzara, bere aita, bere ama, eta batzutan ezetz esan behar diona gauza pila batean, orduan, gauzatzuk gara, eta gurean, ez tozu janei, oso ondo. Gero, baina nik gaina esatik, gero nik ere eseskoak esango izkizu zuri, Nik ez diet esaten zerekin, oso ondo. Ez tozu nahi, baina gero nik ere esetz badakit esaten, Eta beraiek, egia esan oso ondo harrapatzen dute. Baina gero umiek eta ezagutzen daue, edo behintzat, ni txikixan nintzenean, eta ikusi ditut, lagunen umiek eta, ezagutzen daue, zein dan gurasuetatik malguena. Ama eskatu, ama kesetz, eta esaten dabe, atzetik joango naz, aitatxo ongana. Etxeko lanetan da, zerbait gaizkero bado, aita gana etortzen die, ze badakite, amak egurra emango dira, segur zertan, egia da, gure etxean hori ere egia da, banatuta dauka. Bikote irakaslea, eta hortan, ni baino beto lagunduko dira, ze ni baino pasintzik gehiago dauka. Bai. Ordua, eta baina zerbait, aita hau ez zaita ateratzen da, aita gehiago esan, aukeran gehiagi laguntzen dira batzutan, eta, esate, ereki, hori, a ber, nun dago, hori dago, ez, nun dago horratz txikia. Eta horratza hundian nun dago. Baina,
Karo, eta oin, orduan, eta hortik goraino zenba daude. Bosnaka da, ez? Bueno, baina hori laguntzia da apurtxo bat, ez da emaitza esatia. Bestatzuk ez dutzi esaten Ja. Eta janakin, hor jateko garaian da, badakite aitarekin broma gutxi, dauena dau, eta espada benai, nik ez diet esaten, jan, ez, lasai, ez jan, nik ere, ez esaten badakit. Eta jaten dute, eskenien, egia da, alde hortatik, ni ere burrukak egi ez dut nahi, onartzen dut, eta batzutan, bai moldatzen ditut agian platerak pixkat beraien gustora. Bai. Ez dut ingo beraien nahi dutena beti argi dago, baina bai hortan, pixkat malgutzen naiz, ez? Eta, noizean behin azalorea jango dute, eta bexamelakin, ero maionesak eruza hon batekin. Baina jango dute azalorea, ondo iskutatutan nonbait jango dute. Baina, horrelakoak, aizu, zuek ere gurasu basarete, izan zarete, ez? Izango zarete, orduan, hau ikasiko zu, nire bikoteak, zetorren irakaskuntzatik, eta ni hasi zanean nerekin, ikusten zuen nola jokatzen nuen nire semeekin, eta zigor, baina hori holan ez, eta gero berak da esaten duena, ja, teoria nik badakit, baina gero egunerokotasunean, hor egon dira. Pikler eta horrek oso ondo daude, eta Montessori eta Montessori da hori oso ondo dago, baina batzutan, bueno, bai, batzutan, gogorre, no? Aizu, gauza dien moduan izan berri, eta izan. Hoixe da. Hementxe, gu bete-garritxekin jarraitze dugu, porrua hementxe, eta hementxe, odolostiak gutxinaka kosinatzen. Burgosekua? Ez dutza galetu? Ez. Hemengo, barazkixena. Zer? Burgosekoa da. Aizu, burgosekoak oso goxua. Beito, nire harakinak burgoseko odoloste oso goxua egiten ditu. Ze hori ere egiten du, gaur egun egiten dituzten burgosekoa. Ez da bertakoa bertan inja dauela, baizik eta bertako errezeta jarraituz. Hori da, bertako tradizioa. Hartu eta burgosko erako odolosteak. Aipatu nuen lengunean saltxitxak, ez? Saltxitxak egiten dituzte gaur egun Frankfurt erakoak ere gure eokinak, eta ez gaude Frankfurten ez gaude Alemanian, ez? Eta pastramia behitien daue, eta ez dauz estatu batuetan, berez, gauza horrek, altzen da ez. Betxu, Andaluzian txoixo Pamplona egiten daue eta ez dira iruñakoak. Ja, ez dakite kombinazio perfecto txoixo Pamplonana zein dan, ez? Txoixo Pamplona gehi... Ogia eta gazta. Txokolaketia egin, eske... porroa moitu ditut, nahi solako kontetan, Patri. Jendeak gaina, eske bestaldean probatu duenak hori, zu gaztea zara. Beste hau zapai batzu dauzkazue. Umiekin berbaitzen, umiei hori jartutzazu? Hori tartekoa, aldatzen noa? Txoixo eta txokolatia batera jarretzazu? Eta beraiatik izango zen gehiagotan jarriko nien. Eta hortan ere behitu, hortan moldatu behar izan dut. Urdaiazpiko gozia jartzen didanean, ekira urdaiazpiko egozia gehi gazta krematxua. Eta bestia da, urdaiazpiko egozia gehi txoixo Pamplona. Bai, eta batik bat eta ez bi, bestia imar diot. Eta patea jartzen didanean, lur holan saltoka, eta holan erdi muturtuka, patea! Eta bai, zepizkat, eta aldatzen juten gara egia da, gure txian beti ogitartekoa, bai ero bai, ogitartekoa beti jartzen diegu, gero fruta ere hor sartu behar izaten diet, bai. Eta lehen, esnekin batera ematen baina gaur, nik uste gehiago, uste dituz guraso batzuko, ogitartekoa. Gero fruta, gero esnekia, la ostra, gero etxera faltzen aldizue, hau ume hauek. Ez dakit, batzuk... Gero igual, batean batek jakingo dau behitxu nire, semiak jangelan ez dau bapi jaten, beraz, hau eramatera noia. Ze hori gertatzen da, nik bana euskanan lagun batzuk beti jangelan geratzen zela, ez dakit, atzaldeko 3 arte, ze horrek etzabien bapi jaten. Hor, nik esautze ditu, gaina baki zeintzuk dien ez dina jatun honak. Eta beraien guraso gana lauterdietan etortzen die, Patre, Bokaio! Etortzen die, eskua jango dietela, karo. Eta neriek galdetzen diaz, gaur zer egon da, lekapatatak. Bai, nabaritzen da. Igertzen da, makarroia dauzen ez. Makarroiak egoten dien egunien, ez dira holan etortzen, lasaia etortzen diero, ez, gaur ez daukako zerik. Baina egia da holakoak, ikusten dira. Egia da, umientzako bebai, egia da, dauzela umiak danetatik jaten da bienak, baina umia ediera gehiago, erraza igual, tradizionalauak edo nahasketa,
bueno, betikuak, ez? Bai. Igual, izan da odolostia, madaria, porrua, hori hau zara, pastela ez dakize, hori hau umiak apurtxo bat ez, muturra holan tolesten hasten die. Hemen ez esan behar, zena pastela, gazia, ya está, probatu, gustatzen zaizu, pizza berri bat. Baina hori, gauza askotkin, hobeto da ez esatea zer daukan, nik esatizu, nik hemen aipatu izan dut, joan izan izan holan eskoledadik, baskariero, ogitarte, egosariero holan osasuntxuak, pate ezberdinak egiten diet, humus egiten diet, egiten dudana, hasiran eramaten ditut denak egin da, eta probatzeko beraiekan uste diet, da probatu. Eta ze ona, gero ikusten duten nola egin dudan, eta egin manuk alderantzi, lehenengo hasi sardinakin pate bat egiten, agian ez lukete erastatuko. Baina ja, egin da dagoela probatzen dutenean, ogi pixka bat egin da, ostra, ze ona! Gertatzen da. Hemen zagarra ere, bestela ondo, ez, Patri? Bai, zagarra, madarixa, olako, zagarra eta madarixa ondo joaten die, beraz utziko apurtxo bat egosten, eta hemen ja, erregositxa dagoen esporrua sartuko zau. Maspasa bi, koiarakadatxo, eta pinazi batzuk. Beraz, hau, nahazien gau, eta ontxe joan gora nahazten, arrautzak, esne gaina, eta gazta. Bai, hau dena bilduko duen nazke da, ez? Hori da. Kitz batean, nahi eta nahi ez eraman behar duten osaia dira, hau. Ezken honek egiten du biltzea. Hemen, izan ezkero, mazpasa gero, ardo txuritan, patxarretan, erolako zerbaitetan, beratzen uste maituzue pustuta eta, beste, estra bat emango diote. Eta bestela, uretan bakarrik, umeak ero jan behar baute, uretan beratuta ere xamurra golan, pixkat hidratatzea ero, ondo etortzen da. Bai, eta hau da kix baten oinarria, zigorrak esan dagoena, beti. Nik hemen referentzia bezala, labo arrautza, eta 200 mililitro esne gaina, gatz eta piperbeltz apurtxo bat, eta gero ja, nahi dozuena, gazta, iruiarra. Hau, odolostea, barazki erre batzuk. Hau, ona beba izaten da, tofua. Bakixo etxean gustatu zala, hau? Ez, esatot, ona dela, soberakinak eta... Bai. Holan, aprobetxatzeko, oi asko erre bat, daukotzula, pisto bat holan estozula jan aurreko egunetik. Nik enabuena sartuko lan izango zen, ez dakit. Arroza, ez. Arroza dizenotan sartuko soberan aukitzen bazu edo. Holako gauza, baina bestela, isa edo ze onartzen dago. Gaur, seme txikiak eskolaren ematen, bai uste galdetu dian. Zer? Ez da izer, da, aita, eta janari kontu eta zain. Aita, badau janalda makarroiak arrozarekin, oza, espagetia arrozarekin. Eta esan dio, ziur, ez dakit. Egipton bai. Ziur, badauela errezetan bat, non nahazten dien biak. Ze hori, eta nun, Japonen. Ez dakit, Japonian agian egongo da bat, baina ez dakit, eta ziur non baiten egiten dela, hori, espagetiak arrozarekin nahaztuta. Ez da oikoena, nik ez dut ezautzen bat ere, baina ziur ere badagoela baten bate errezeta hori. Ziur, gazta, existitzen da, koxari deitzen da, Egipton egiten da, eta gainera sartze dutzie hidrato danak, dilistak, pasta eta arroza. Berez da, hau, no? Zeusolan injarratzeko. Hementxe, betxu, ja, dana nahazikot. Baina hau izango da, behitu. Labekuai geratzen jakoz, segundu batzuk. Esan dakua. Ontxe dana nahazien gau. Ondo. Eta labekoa dauenean? Labekoa dauenean, orean jarrian jarriko, eta apurtxo bat, erre hostian bueltan izango gara. Zen, denbora eta temperatura, Petri? 30 minutu, 180 gradu. Ia ba. Labetik atara dugu, apurtxo bat epeltzen utzi dugu. Batzutan, Batzutan eskartzen da, olako detaile txikiak. Kitz bat iten duzue, gero lagungarri moduan, aldamenean, ensaladatxo bat ero izaten da oso klasikoa. Ondo juten dan zerbait. Eta frantzesa danez, olako, siape ospinolio batekin. Eta hementxe, gure, kixa, odoloste, makatza, eta porruekin. Eta pinazekin, maspasakin. Ja, zenba gauza. Hala, hartu? Errezaldera jun alda. Holan. Eskuakin? Puntoa, odolostearen bizia, gero fruta hartzen duzunean.
Azkenean odolostia arrautzekin Pila dago. jaten da, tortillan eta beraz, hau da, beste ikutu batekin oso goxua. Bai. Gaina, bada errezeta horietakoak, mendira eramateko, nahi oso, lehenagotik eraman aldu zuena, ondartza eramateko ero, jateko, eta, beti handanak hartu eta hogita artekoakin ondartzan kruz, zuek eleganteago, jona zate, kitxu batekin, eta kruz jan, noski, ondartzan hori dauka, eta batzuk esaten dute hori dala bere sarma. Nik ez dut ulertzen, baina, Nik ez dut ulertzen. Nik ondartzatik hartzen ditu dana da sardinak. Eta horiek frigituta zoragarri. Bale, ba, hori frigitzera. Sardina freskue, esaten zuen abestiak, eta hoxingo ditu, sardinak garbituta dauzkagula ja, burua eta kendu diet, kendu indizkiet tripak eta hori, eta boixe, bi eratara, erak pila bat daude, plantxan inalko, nik etxean plantxan itxe ditut, holan olio gutxikin, eta baratxuriakin, baina guk gaur ingo ditu hori, arrautzestatuta, eta irinetik pasatuta, eta horrela joango dira. Sardinak garbitu, lehortu eta gero gatzez onduko ditugu. Erdiak hartuko ditugu, irinetik eta arrautzatik pasa eta frigitu ingo ditugu baratxuri eta olioarekin. Beste erdiak irinetik bakarri pasatu eta beste olio tanda baratxuriekin prestatu ondoren, olio berotan frigitu eta zerbitzatu ensala batekin, ero piper batzuekin lagunduta, ero ogi gainean. Orduan, hoxe, hemen misterio handirik ez daukagu gaur, arrautzak pare bat, eta ez ditute zirekingo ez ezer, Nik egia da ezurra kenduta eta ez da izan, baina antxoak, nik sardinak sekula ez ditute irekita jarri izan. Bakarrik, egin genituen hemen nola da? Beteak. Ez, sardinak egin genituen gatzetan, Bai. Gatzetan onduak eta ero egin genuen nolako marinatuta. Eta horiek bai, baina bestela, nik sekula ez ditute irekita. Beti horrela, eta aldala txingar gainean jaten baitu hobeto. Arrautza pare bat, gatza, eta hemen, zer ez? Tradizioa, eta, bueno, sardinak badi oso tradizionala dienak, batez be, Euskal Herriko kostan, Santurtzin Karmeleko jaixetan, nola ez? Beraz, sardineru badia. Bai, hori da. Eta Karmengo jaixetan ospatzen daola sardina janekin. Bizkaiako kostan bebai badauz beste pare bat herri sardinan eguna egiten dela. Eta bueno, egizara gustatzen dela. Udan die aproposauak jateko, azkenian ura berotzen da, plankton geixau bizi da, sardina geixau jaten daue, eta koipe geixau dauke. Uneko 20 azten diolan koipian eta pixuan. Beraz, komeni da sasoian jatea, eta goxua dauz. Eta nik, enakixena, zenik sardinak beti txingarretan. Egixara, etxean ez daukatela oitxura erosteko, ze bakitzu nik udak pasaitxu dela salobrein aldian, eta bertan Malaga da Granadako kostan, beti egoten die hor espetotan, makilletan, eta txingarretan. Bale. Txorien edoko itxasontzi horretan? Zekena, txitxiburdunzi izango zen moden sartu osorik? Horako espata baten amare edo sartzen die, hor jartzen die. Horrela, horrela espatan. Ez, hola. Hemendik sartzen zaio hemendik? Hau izango zen, espata bat. Hemendik sartu eta hori gero txingarretan jarten da, eta hori zerbitzatzen da. Beraz, niri holan hainbeste gustatzen jat, gero etxian saiatu nazenean, plantxan itxen berakatzakien da. Onak, baina... Eta arrautzestatua jaten zuk jarri biozun bezalanik, antxoekin daukate oitxuri, baina sardinekin ez. Beraz, betxu, igual gaur zehose holan ikasiko. Eta gaina, hau bada, errezeta, nik, gainean, ez da inun zen. Martinenean, Hilarionean, zeudenean, pertsona gure langileen menuan, arrautzestatuta, dozenak janditu, eta hori, arrautzestatuta egia da, edo zer, ni da gustatzen zait, eta sardinak ere berdin, eta han izan zen aurreneko aldi ikusi nuena, lehen neukan oitxureik. Baina, bueno, ze gauza, merkia eta gozua, sardinak. Eta osasuntxua bai, arrain urdina da azkenean, eta badau modu bat kosinatzekoa nik enagoela ezagutzen, baina Lamparo liburuan, Ana Maria Kaleron liburuan, da Euskal Herriko sukaldaritza liburu pila batetan agertzen dienak, parra ostoekin, hau da maastixan ostuekin, garbitu bidiela
hobeto kosinatzeko. Hola, hor bilduta joaten diela. Eta ez bertan dut segura. garbitzeko edo kosinatzeko edo holan sardina fresko mantentzeko. Jendiak lehen erabiltzen ditun hori parra ostoak. Abaitu, ez dut entzun sekula. Bai, Aurreneko aldia. eta hori da santurtzierara kosinatzea. Beitu. Bai, gaur egun santurtzierara ez dakit izango zien holan nik entzun dautena da bilbotarera da, hau da, berakatzakin, da holan sartagin baten, plantxan eitxia. Vale. Baina santurtzieraren lakoan entzun da omen da hori parra ostoekin. Sekula nuen entzun da... Beti ikasten dira gauza berriak. Bai, baina bueno, egia da, gauza batzuk ni beti esatu da, gauzatzuk iraun egiten dute, urte pila baten, eta bestatzuk desertu egiten dira. Ez dakit zegatik, agian, maztiak eta santurtzi inguruan eta ja, ez daudelako, hor, bueno, maztiak eta... Txakolinanako denak. Bai, baina hori da, talen baserri bakoitzak etxerako txakolina ia denek egiten zuten. Eta hori egoten zen, baina gaur egun hori galdudan zerbait da, orduan lortzea ere, saiago da. Nik, gure amak badauzka, etxaurrian, dauzkagu parra batzuk, eta... Eta itxen dau, txakolixa etxekoa ez? Ez, handaukagu, eta gehiago erabili ditut ostoak, matza baino, matza dago, nik atza dago, oso... Eta egia da, ondoan dago, laran joan doa, urten pila bat eman da, eta limoiak bai bertan dauzkagu. Baina... Ostoiek nik erabili izan ditut, gaina txorienen egin genduen hemen Grezian egiten da nolako errezeta bat, aragi bildua. Dolmak. Hori da. Horiek egin genituen, eta hortarako erabili dituen junara, ostoak hartua da holan xamurrak, ez ja ona hasierakoak. Hori, errezetia hori, nik ez dakit hemen egona zen, edo jaion ez zauzen, edo zu zeuzen holan gonbidatuekin, baina... errepikatzen bozu ben, hori erraza pila bat gustatzen gat. Hola, arrozakin, arabisakin da espezekin bilduta pila gustatzen gat. Guri, baina pila gustatzen zaizu, baina astebete. Bueno, ez Alberto, zenbat egon egin joetan Grezian, 5 egun, 6. 6 egun pasatzen dituzunean, jatetxe guztietara juten zaretenera, hori ataratzen dizutenean, egunero. Egonan, 10 egun Grezian hori jaten egunero, lan aperitibo bezala beti ataratzen dut. Bai, hori da, eta nik esan, baina ez da... Baina gero, Euskal Herria bueltan zatoz, eta gero faltan botatu zuz, ez tozu egunero aukiten. Ez argi dago, eta eskerrak. Bueno, saioa beste holan bitxikeri batekin amaituko. Eta zuek, pentsatu duzue, edo ez dakit, noiz bai galdetu duzuen, nondi datorren zurito hitza. Ja, hori historia nik politia da, Nik behenak izan holan egitoi irakuriotenean da. Nik pentsatzen hauen, zuritik zatorrela, garagarduan aparrai erreferentzia egiten, zurixa dela. Ez. Berdan, Donostin, zauen 60. hamarkadan zurito izeneko zezenzale elkarte bat, eta horrek poteatzen joaten ziren, txikiteatzen, eta ja, ardotaz nekauta zauzela, eta hasi ziren garagardo erdi eskatzen, ez? Azkenean zurito bat bada, kainan erdixa. Eta hori eskatzen, eta eurak bakarrik eskatzen zabienez, eta euren elkartia zurito ditzen zanez, jarri zurito bat da, ja, hasi ziren zurito horrei deitzen. Eta gero, zurito izena berez dator, toreatzaile batetik, zurito zaukala izena, eta da, zauzkalako, hementxe, bera joaten zan, igeri iten, edo, zegoaten zan, soldatzeko, lanen soldatzen ditzen zauen, beta aurreko batzukin, da horrean geratzen gakon, eskiatzen joaten zaren bezala, holan, begi hartiak txuri-txuri, uso zurituek bezala. Eta orduan, bueno, horti dator historixa. Eta ez dakit historixa, nire fetu bat, bitxia dela. Hor, nik kontatu duan ero, baina Hernanin bizi nintzenean, agentea zuritotara jute zen. Eta, noizean behin entzuten zeinu, kaina bat. Eta da nagoelan behiratzen zuten, hori kanpokoa, eta bako zeratik, kaina salako zuritu baino, hau pixkat gehiago, edalontzi handia hauan, baina zuritoa da, zagardo edalontzi txikia, hori goraino, hori da, hori goraino. Hori da zurito bat? Bai. Gaur egun, bai? Ez da gita, hori, gaur egun ez da, baina nian bizi nintzenean, bai. Osa, eskusa bala zien. Oso, eta kaina zan, edalontzi, zagardo edalontzian, pixkat gehiago. Bai. Orduan, inok ez zuen, danak zuritu merezi zauen. Jentia zuritotara juten, zan? Bitxia. Egia da, nik gaur egun zuritua da, zehozen motza egiten dotenian, edo ez dotenian nahi, holan, edan, baina ni beti kainak ere ditut, udan gehiago, neguan zerbeza salia, enaz. Holan, beruak inda gogo gehiago sartzen gara. Eta lehen gurean entzun dagoen bai, oso bitxia zala, erderaz esaten dan katxondeua. Bai. Katxondeu aldanok ezagutzen dago da. Hona bada hitz katxondeu alda. Eta datorrela, zekadizen, bazeuzen arrantzale batzuk,
Eta orduan, asko saltzen zabienean, edo arrain pila bat eta hartzen zabienean, da orduan, dirua irabazten zabienean, joaten ziren katxon errekara, eta berdan jaten zabien, barbako apurtxo bat, musika, da... Alkohola tartean, da... Da joaten ziren katxonera, vamos de katxondeo, eta hortik datorrela. Bueno. Katxoni baietik. Beraz, nire olako, ez dakit, etimologia herriko historiak pila gustatzen gat. Shortan eitxia bezala. Short time. Short time, esaten dana. Short time. Ze ospe euskaldunok, short time. Denbora gutxi daukagula. Denbora guztizea, bai. Oso klasikoa, hemen. Bueno, bai, horrek, historiak hitzenak eta nundi datozen. Gustatzen pila bat. Betxo, herrikoa esan duzuna, lehengunean hemen itzein gendun, nire herritar famatu ataz, atxatarre, enekotaz. Eneko atxa. Eta lehengunean bezaten, eta Julen bat zer! Julen bat ez tozu aipatu behar? Bueno, Julen eta Beñate Ormaetxea, txorienen biru aldiz etorriana, baita ere, egia da, Zornotzan, hor toki txikian, hiru sukaldari oso haundi. Lau, zigor, zuen zaitxe sortik endo. Ni txikian izaleko altura. Oso haundi, Danian, batu direla, eta hirurak, laurak ni tartean sartzen manauzue, laurak Leioako Hosteleritza Eskolako ikasleoiak, adin tartean, hor Julen da gaztetxoena, ze Beñat Julen da 88koa. 88koa, 77koa dira Beñat eta Eneko. Nik uste Julen gainera dela, gaur egun Michelin izar gaztiena, ez? Euskadiko, Euskal Herriko gaztena bera da, urtsakin hasi izan, ni gaina, elkarri genuen txorienera, ze urtsa tabernakin, Zornotzako urtsa tabernakin. Javi zera dekua da, bai. Sí? Javi eta Gorka zera dekua die, amatolosakoak. Gariz, sarragoa dien. Bai? Neuzo sarragoa diela, Julen baino sartxua Julen ekarri genuen aurreneko aldiz, txorienera, Julen hostaleritza ikasi zuen, da Eneko kiremo zan denbora bat, eta urtsa ireki zuen, taberna, eta pintxotan aditua, eta pintxo lehiak eta pilo bat eta juten zan, eta pintxo lehiaketetan beti finaletan eta aurrean ibili zan. Eta horrekin ekarri genuen txorienera, eta nik horatzen ez gero, txorien eta karabana programa genuna, bera geneukan kolaboratzaile moduan, baita, eta anitzen zuena zen, goimaiako sukaldaritzan, gauzak etxean iteko modukoak, baina, gauza modernoak esan dezagun. Bai. Eta gero etorri zen eskaintza hor garena oin dagoena, garenara jun baino lehena, bera, taberna batetik zetorren. Urte pila bat taberna baten inda, eta jatetxe baten martxa galduta zeukan. Orduan Enekok, Enekok utzi zion Azurmendira bueltatzea, denboralditxo bat ikastera, kakotxa artean berriro, zer dan, zerbitzu bat ematea, eta jatetxe batean lan egitea, ez? Eta hori da gero, denbora guztian, Michelin izarra, garenakin hasi eta topera, eta bigarren, berak argi izaten du, ni bigarrenan bila, noa? Eta bigarrenan ostian, hirugarrenera. Eguste zaio, gogoa pila bat, eta bai egiten du bere asmoa da, hemengo sukaldaritzako errezeta zaharrak eta berreskuratzea, hemengo baserritakoak, eta, hortan lan polita egiten ari da, eta esan, gorantza doa. Legune, aipatu, Enekok zema denboran lortu zituen hiru izarrak, 4-5 urte. Bai. Erolako emate izan zen, ez? Bai, 2008 izan delena, ez? Eta gero 2012 izan hirugarrena. Bai. Tita. Hemen ere ikusten da... Gazte hauek, ez daudek, eldigoteko? Haupa Zornotza, eta gero esango zu gehiago, Leioako Hostaleritza Eskolarako marketing ikaragarri eta Euskal Herriko unibertsitate eta hezkuntza publikoantzako bai, bultzada bat, ez? Beti jartze ditugu, holan, eskola hundixak eta hitza hundixetan, baina... Eta nire eskola publikoa dala. Hori esate batzut, hezkuntza publikoak indar pila badaukala, eta hori, meritua. Hemen kontu kontari, hau limoi pusketa batekin, izan ezkero, ensalatxo bat, lehen bakitxari moduan, baina... Egon geldi. Eta, ni beti izaten dauna. Baratxuri ataloiek, sukaldariantzako. Eta ez basai gustatzen sukaldaria, lasai zigorre ongo dala horri inguruan, eta horiek jaten dituela denak. Hartu dut bat, Zein, berakatza o antxoa? Sardina. Honek. Sardina hori errazko da. Baina ontxata dozu errein. Bai, ez baina pentsau baratxuria. Sardina bat. Emitxe, momentu batean, sardinak bi eratara, sarrerako moduan, gaur afaltzeko ere, ez da txarra. Eta
Esan, bota. Ontxe, etimologikoki holan herrikoia aztertu diguna, zatxi sardina bakalau. Errima jo itxen zuela. Sardina bakalau. Bakarrik bai, bertzolari bat artean zegoen. Ondo jotzen zuen, da hola geratu zen. Sardinak bi eratara. Antero txaparrotia. Horre, bersio ezberdina daude, Frankoren bigotia, Kaisar, ezelan ziren. Hor, 3 bersio ez daude. Ez dakit. Ai. Nik bakarra esagutzot. Hemen, ezur hauek, sardinanak, atera, garbitu, frigitu, kurruskari utzi, eta zoragarriak dira. Hau, janiten da. Konserba jaten ditugunien sardinak. Edo bestela katua emone, Eta arazo banik, Katuak maiteko bueno, eta nik esaten bat, hau, Joan Rokak egiten duela, eta ez da izan, itera. Baina, karo, zigorrek esaten duenez, ba. Ez da burutik ondo mutil hori. Bixar, betiko errezetak, naiz eta gaurkoa nahiko tradizionala bukatu dugun, baina bixar gatoz, benetan tradiziora, beraz, etorri gurekin. Bihar arte lagunok. Ondo izan, agur.